Bueno, arratsaldeon, hasi gaitezke ja. Bueno, lehenengo kontua da, osoko bilkurari jakinarazi behar zaiola, jasota utzi dela Jon Olezabal Zinegotzi Andreak Euskadiko toki erakundei buruzko 2016 legearen 25 artikuluan amatasunagatik atsedenaldia hartzeko ematen dion eskubideaz baliatuta, urriaren 22tik 2024ko maiatzaren 16 arte egingo diren udalbatzarren osoko bilkuraren bileretan izango dituen bozkak Aitziber Aranbarri Uranga alkate Andreari eskuordetu dizkiola. Beraz, gaur hemen 17 bozkak egongo lirateke. Hori izan da lehenengo puntua daukagu 2023ko urriaren 31an egindako bilari dagokion akta onartzea. Aldeko botoak, hau batez. Bigarren puntua, 2024ko ekitaldian udalari eta udalkiro patronatori dagozkien aurrekontua eta plantilla organikoen hasierako onarpena. Hemen ikusten dugu antolakuntza batzordeko irizpidea eta bertan ezartzen da aurrekontuari buruzko proiektuan 34.072.901 euroko zenbateko dela udalaren kasuetan, bai gastuetan eta bai diru-sarreretan ateletan, eta baita ere hor agertzen da zein den udalaren ondorengo plantilla organikoa. Eta gauza bera, udalkiro patronatuan, kasu honetan aurrekontu proiektua 1.852.622 eurokoa da, eta baita ere bere plantilla organikoa bertan agertzen da. Eta orduan proposatzen dien akordioak hau etxe dira. Lehenengoa, 2024ko ekitaldirako udalaren eta kirol patronaturen aurrekontua lehen da biziko onartzea. Eta 5 egunez, jende horren jartzea, reklamazioak aurkeztu ahal izan daitezen. Era berean, aditzen ematen da, alegazio horik egon ezean aurrekontua behin betiko onartutza joko hartuko dela. Bigarrena, 2024ko ekitaldirako udalaren eta patronataren plantilla organikoa lehen da biziko onartzea eta Gipuzkoako aldizkari ofizialean argitaratzea. Hirugarrena, 2024ko onartu diren aurrekontu orokorra eta plantilla organikoa 15 egunez jendaurrean jartzea, interesdunek erreklamazioak aurkeztu ahal izan ditzaten. Horretarako iragarkiak argitaratuko dira Gipuzkoako aldizkari ofizialean eta udaletxeko iragarki holetan. Eta laugarrena, erabaki hauek behin betikotza joko dira erreklamaziorik aurkezten ez badira. Eta hori horrela bada, Gipuzkoako aldizkari ofizialean behin betiko onarpenari buruzko iragarkia argitaratuko da eta aurrekontua txertatuko da kapituluen arabera laburtuta. Bueno, eztabaidatzeko gera txikitik handira, Ariana. Estamos contentos con los presupuestos que se han conseguido cara a 2024 y creemos que se adaptan muy bien a las necesidades que tiene el Goibar. Nos gustaría destacar el aumento del 220% en el presupuesto de medio ambiente con una partida de 160.000 euros y el compromiso de traer una persona que pueda encargarse de la carga de trabajo que se genere en el área de medio ambiente. Gracias a este aumento en la partida de medio ambiente podremos trabajar en la realización de un plan estratégico de clima y energía que realice un diagnóstico del municipio, iniciar la regeneración de zonas degradadas y la mejora de las infraestructuras verdes o renaturalizaciones dentro del municipio, realizar campañas de comunicación a la ciudadanía, centros escolares, etcétera, y poder estudiar e implementar comunidades energéticas ciudadanas en el municipio. El aumento en la partida del Herribus a 85.000 euros también es un punto a destacar. Este aumento en la partida servirá para realizar un estudio y poder extender el autobús urbano a barrios del Goibar a los que hoy en día no llega este servicio, además de estudiar la posibilidad de integrarnos en el servicio MUVE. Queremos destacar también el aumento de las partidas de servicios sociales, cuyo objetivo es mejorar las infraestructuras, servicios y recursos destinados a la ciudadanía. Además, queríamos destacar la apuesta realizada por el equipo de gobierno en cuanto a las inversiones estratégicas que mejorarán la accesibilidad del Goibar y los servicios que se ofrecen.
Ejemplo de ello es la primera y segunda fase del puente El Quincón, el ascensor de Artecale, las subvenciones al barrio de Sigma para viviendas con accesibilidad, la residencia de Rezábal y el acondicionamiento de vías públicas, entre otras cosas. También se destinarán 60.000 euros a actividades de promoción económica que principalmente irán dirigidas a pequeñas actividades económicas para fortalecer y respaldar el desarrollo económico local. Finalmente, me gustaría comentar el incremento del 7,68% que ha recibido el área de igualdad, incluyendo un nuevo plan de igualdad y un aumento del 40% en las subvenciones para promover la igualdad en Elgoibar. Bale, Itziber, bildutik. Bueno, guretzat aurrekontuak herritarren ongizatean eragingo dituzten politikak gauzatzeko dira, erronka desberdinei modu hoberenean aurre egiteko. Horregatik, EH Bilduk 2023ko aurrekontuetarako planteamendu bat luzatu genuen, guretzat oinarrizkoak ziren 6 ardatzen inguruan. Zehazten zirenak, herritarren eskubideekin zerikusia daukatenak eta aspaldikan eskatu diren hainbat gai direnak. Hasteko, mugikortasun politiketan herribusak daukan izaera estrategikoa ukaezina da, eta guk bi aldetatikan zehaztu genuen gure planteamendu. Alde batetikan zerbitzuaren edapena, herribusan zerbitzua denentzat eskuragarri bihurtuz eta noski doakoa izatea ere eskatuz. 4 urte daramatzagu gai honekin bueltaka, hainbat proposamen eta hainbat eskari egin ditugu zentzu honetan eta bukatu egin zaizkigu beti, nahiz eta gero hauetako batzuk martxan jarri izan diren eskutuan. Kezkagarria iruditzen zaigu zerbitzu honen pliegu teknikoetan ezarritako baldintzak ez betetzea eta hala ere hauek ez erreklamatzea. Alde batetik ibilgailua, autobusa bera ez dago egokituta ez auzoetako baldintzei, ez da ez herritarren beharretara eta beraien baldintzei ere ez. Izan ere herritar asko erori dira eta ez dira neurri zuzentzailerik bat ere hartu. Gero, enpresak egin behar dituen diru sarrerak ere ez dira kontrolatzen eta erabiltzaileen datuak ere ez dira erreklamatzen. Beraz, guretzat mota hontako zerbitzu batek berdintasun eta ekitate printzipioak bete behar ditu eta une honetan uste dugu ez direla betetzen. Azterketa bat egingo duzuela esan duzue, 15.000 euro jarri duzua horretarako. 2021 urtetik gaude entzuten azterketa tekniko bat egingo duzuela eta hondikan ez da iritsi. Guk uste dugu bai mugikortasuna eta baita ere herribusaren zerbitzua ikuspegi global batetik aztertu behar dela. EAJ eta PSek doakotasunen eztabaida atzeratzea nahi duzue. Doakotasuna atzeratzea edo nahi da edo ez da nahi, eta doakotasuna erabakia momentu baten hartzen den erabaki bada, ez da egon konkretu bat jartzen da eta listo, ez dago inoraz ere atzeratu beharrikan erabakia. Eta gainera, aipatu izan duzue zuek, ez dela gai honek ez daukala diru kontua, ez dela arazoa, ez dela diru kontua. Hori alde batetikan, gero baliabide naturalak ere bai daukate lotura zuzena udal batek eskaintzen dituen zerbitzu publikoekin. Gure beste eskaritako bat izan da lur publikoak, hau da, etorkizunerako eraiki nahi dugun herriarekin lotura zuzena daukana. Hauetarako partida esanguratsu bat martxan jartzea eskatzen genuen eta gero hauek interes publiko dela bideratzea. Beste lur zaintza eredu bat, biodibertsitatea hedatu eta hobetu, basogintza eredu jasangarriago bat lortu ahal izateko. Horregatik eskatu genuen 50.000 euroko partida bat jartzea, gehitzea, eta gero legealdi osoan jarraipena izango duen lur erosketa politika bat ere aurrera eramatea. Izan ere, guretzako kontua ez da lursail bat erostea bakarrik, Kalamoan erosen lursail hori kasu, baizik eta biodibertsitatearen aldeko apustu bat egitea. Eta horrek eskatzen du legealdi osorako konpromiso bat hartzea. Beste gai bat, 2019 urtetik erreklamatzen ari garen beste gai bada, guk uste dugu Elgoibarko udalean ingurumen teknikari baten lanpostua funtsezkoa dela.
ingurumen arloak egin zerikusia daukaten, bai, ura, saneamendua, mugikortasuna, tokiko agenda ere bai, guzti horretan zuzenean garatu, gainbegiratu edo landuko duen lanpostu bat. Eta gero bai, guk ere bai, gizaki bezala sortzen ditugun impactu hori murrizteko jarri beharrezko neurriak ere bai implementatzeko. Kasu honetan, zuek zalantza daukazue postu horren beharra dagoen edo ez, eta lanpostu polivalente baten aukera hobesten duzue. Beste gai bat, Saiobente, Azkue, San Antolin eta Ursuno auzoak ur publikoz hornitzeko egin behar den inbertsio hori osatzea da. Hori izan da beste gure eskaeretako bat. Auzo batzuetan burutu ziren lagun hauek urte batzuk, eta ordutik hona ezer gutxi jakin dugu. Gu nahi izan dugu 2024ko aurrekontuetan proiektuaren lehen fase bat garatzea. Kontuan izan da ere aurrez egon direla beste txosten batzuk eta beste proiektu batzuk, eta horrek ere bai lagungarri izan ditezkeela. Gerturatze bat egon dela ezin dezakegu ukatu, baina guk uste dugu haratago joateko aukera badagoela. Gero beste gai bat, komun publikoekin argi dago izugarrizko arazoa daukagula. Gure proposamenean egoera txarrean dauden komun horiek konpondu, hauek herritarren behar espezifikoetara egokitzea, hauen mantenua eta garbitzea, bermatzea eta gero beharrezko diren komunak instalazioa. Guk aurreikusten genuen, datorren urterako adibidez 4 komun jartzea. Gaia aztertzen zabiltzatela diozue, hemen ere bai. 2 urte itxaron ditugu Bidegorrian komun bat jarriko dela abisatu zaigun arte, esan zaigun arte. Ez dakigu noizko izango den komun hori, oraindik itxarongo dugu. Gogoratu beharko genuke gainera Duintasun Elkarteak mozio bat aurkeztu zuela 2021 urtean komunen inguruan, eta mozio erretiratzea eskatu zitzaiola gaia lantzeko konpromisoarekin, orain arte. Lotsagarria iruditzen zaigu ludotekako parkean dagoen komuna, Merkatu plazan dagoena edo Malako parkekoa. Tabernak ez dira zerbitzu publikoak, eta Bidegorriak edo pasalekoak egiten direnean, edo proiektuak egiten direnean, azkeneko Bidegorrian kasuan adibidez, hauek aurreikustea, komunak aurreikustea ezinbestekoa da proiektuetan. Eta, gero, etxe bizitzare bai izan da beste, etxe bizitzaren inguruan beste proposamen bat ere luzatu genuen. Guretzat etxe bizitza daukan funtzio soziala ezinbestekoa da, ukaezina da. Eta etxe bizitza libreetara bideratutako politikak azkenean herritar asko kanpoan uzten ditu. Horregatik, gazteentzako zuzendutako diru laguntza hauen baldintzak egokitu eta beste onuradun batzuei zabaltzeaz gain, etxe bizitza utzei errekargu bat ezartzearen planteamendua egin genuen 2024 urterako. Gero legealdian zehar, beste aukera batzuk, beste gai batzuk planteatuko genituzke, adibidez diru laguntzei buruzko informazioa, etxe bizitza hutsak mobilizatzea, udal etxe bizitzak eraikitzea, etxe bizitzen konserbazio, birgaitz eta berritzea edo aholkularitza zerbitzuak. Elgoibarren gaztei zuzendutako diru laguntza hauek erdira murrizteak, udal gobernuak etxe bizitza politikan daukan porrota irudikatzen du, gure ustez. Ambizioz jokatu behar daukagu gai honetan, eta datu estadistikoek frogatzen dute errekarguak jartzen diren errekarguan aplikazio honek baliagarrik izan direla etxe bizitza aukerak sustatzeko. Izan ere, errekargu hauen helburua ez da errekaudatorioa, ez da udalen errekaudazioa handitzea. Hainbat eta hainbat herritan jarri dira martxan horlako neurriak, eta 2011 urtetik hasi ginen honen beharra zegoela adierazten eta eskatzen, 20 urte baino gehiago igaro dira, eta oraindik Elgoibarren ez da aukerarik horren inguruko planteamenduk edo eztabaida sakonikan egiteko. Esan bezala gure proposamenak ez dira berriak, aspaldi eginak egon beharko lirateke, beraz gure eskariak serio hartzea nahi izan dugu. 2013an onartu genituen EAJarekin aurrekontuak, onartutako 10 emendakin horietatik asko oso zehatzak ziren,
eta horien ejekuzioa 23%koa bakarrikan izan zen. Beraz, aurreko esperientzia ikusita, negoziazioaren seriotasuna eta exigentzia maila konpromisoetan zehaztea nahi izan dugu. Bai denbora eta baita partidetan ere, eta jasotako erantzuna zaigu ez dela nahikoa izan. Aurrekontu hauetan batez ere hirigintza arloko inbertsioetan, 45%ko igoera aurreikusten da. Hala ere guretzako aurrekontu kontinuistak izaten jarraitzen dute. Herritartasun programak orokorrean inflazioaren azpitikan igo dira. Horrek esan nahi du igoera errealikan ez dela egon. Ongizatearen partida adibidez termino nominaletan bai igo da, baina zenbaki errealetan jaitsi egin da. Uste dugu gizarte arloko zerbitzuetan hausnarketa bat egin beharko genukela martxan dauden ekintzak eta proiektuak beraien helburuak betetzen dituzten edo ez ikusteko, ditugun beharrei aurre egiten dieten edo ez ikusteko, zer eta beharrak aldituz doaz, eta tamalez ez bera iristen behar hauek asetzera. Parte hartzen inguruko partida orokorra ere asko jaitsi da, horrek esan nahi du, prozesu parte hartzaileak edo ordenantzara saltzen diren herri batzarroietak martxa jartzeko ez dagoela aurreikuspenik. Deigarri egiten zaigu udaleko azken aldizkarian, nola deitzen zaien herritarrei parte hartzera, animatzen zaio parte hartzen, horren erantzukizun guztia herritarrena izango balitz bezala. Beraien borondatean egongo balitz bezala. Udala jarri behar ditu tresnak eta jarri behar ditu baldintzak hori horrela izateko. Ateak zabalik daudela esatea ez da nahikoa, ate horiek barrutikan itxita mantentzen baldin badira. Gero sustapen ekonomikoa aipatu da. Sustapen ekonomikoa autoenplegurako partida herriko negozio txikiei bideratuta dagoen diru laguntza da, baina enplegua sustatzeko proiekturikan aurrekontuetan ez dago. Merkatu plaza botako da, zein da alternatiba. Gure komertzioen bonoekin ez da komertzioa sustatzen. Gero, kontuan izan behar du gainera, Algoibarko barne produktu gordinaren 73% industриatik datorrela. Arlo honetan udalak eduki beharko luke parte hartzea aktiboa eta estrategia bat nolabait garatuta. Badakigu ez daukagula kompetentzia zuzena udaletatik industria arlora, baina gutxienez enpresa horien beharrak zeintzuk diren ezagutu eta horiek gutxienez bideratzen saiatu horretarako aukera badago eta aurrekontu hauetan ez da estrategiarik industria arloan. Jarraitzen dut, hiri-altzari partidak 105.000 eurotik 30.000 eurora jaitsi dira. Lorategia mantentzeko partida 25% igo da. Aldiz, haurrentzako parkearen lerroa erdira jaitsi da. Rotonda lorez betetzea eta jardine lorez betetzea da lehentasuna edo espazio publikoen erabilerara bideratutako espazio hauek sustatzea eta hauek baldintza honetan mantentzea. Kultura arloan berdin, Aitagiren inbertsioa 3 milioi baino gehiagokoa izan da, kultura ekintzak eta kultura eragileen arteko sinergiak sortu eta garatzeko, indartzeko balio izango zuena, ez da kulturaren bultzagari izateko balio izan. Beraz, uste dugu eskua luzatu dugula, proposamenean jasotako erantzuna ez da nahikoa izan, eta aurrekontu hauek oinarrizko hainbat gaietan kezka eragiten digute. Andrea. Kaixo. Esan dugun bezala gaurko aurrekontua 24 milioi pasatxokoa da, eta honek suposatzen du 24%ko igoera. Arlokan banatuta antolakuntzatik hasiko gera eta bertan gastuak handitu egin direla esan beharko dugu. Langilegoaren soldatak 5,3 milioi izango dira, gastu orokorrak 9,8 milioi eta diru laguntzak 3.071.000. Lurralden proiektu estrategikoak 4,5 milioikoa suposatuko dute. 18,80% izango da aurrekontu orokorrean. Mugikortasunean eta irisgarritasunean proiektu nagusiak Kinkon zubia, Artekaleko igogailua, udal autobusaren analisia eta hobekuntza, auzotaxia, Sigmako bizilagunentzako diru laguntzak,
Errezabal egoitzako parkina eta herribideen egokitzapena izango dira. Elgoibarrek aurrera egin dezan, egiezinen konboketekin jarraituko dugu, kirol instalakuntzan berrituko ditugu, parke eta lorategiak mantendu eta komun publikoen mapa aztertuko dugu. Ingurumen eta landa eremuan, Agenda 2030 jarraituko dugu lantzen, landa eremua hobetzen eta landalurrak erosiko dugu eta mantenduko ditugu. Etxebizitzari dagokionez, gazteek etxebizitzen alokairurako gastuak ordaintzen laguntzeko dirulaguntzak mantenduko ditugu, 30.000 euro. Eta etxebizitzen hobekuntzak, igogailua, fatxada eta abar egiteko 120.000 euro egongo dira aurrekontuan. Betirako etxebizitza tutelatuak edo dotazionalak egiteko proiektua idaztea aurreikusten dugu. Osotasunean, 200.000 eurotik gora bideratuko ditugu etxebizitza politiketara. Continuaremos con el mantenimiento y mejora de todos los servicios municipales. Mejoraremos los caminos urbanos para mejorar nuestra calidad de vida y el presupuesto destinado a este fin ha experimentado un incremento de un 105%. Entre los trabajos que se encuentran está la ejecución de una pasarela peatonal que unirá al barrio de San Antolín y las obras de urbanización junto a la residencia Rezabal. Mejoraremos la jardinería y los parques porque consideramos que son básicos para la ciudadanía. Y en cuanto al planeamiento urbano, se ha realizado un planeamiento potente para proyectar Elgoibar hacia el futuro. Para ello hemos destinado un presupuesto de 3.700.000 euros, lo que supone un incremento del 74%. Y destinaremos 200.000 euros para la rehabilitación de la fachada de la Herri Eskola. Y en cuanto a los trabajos técnicos, tenemos una bolsa de 347.000 euros para realizarlos. Herritartasunean. Elkartegintza sendotzeko dirulaguntzak 3 milioikoak izango dira, aurrekontuaren 12%. Udalak, herriko elkarte eragile eta erakunde ezberdinei ematen zaizkien dirulaguntza guztiak areagotuko ditu. Gizarte zerbitzuetan, kultura, kirola, euskera, herri hedabideentzat, berdintasunean edo hezkuntzan. Elgoibarko hainbat elkarte, sortzaile eta eragileei laguntzen jarraituko dugu, beraien proiektuak aurrera eramateko. Esfortzu berezi bat egingo dugu aurten elkarte batzuei beraien lokalak egokituz, beharrei erantzunez. Horretarako 124.000 euro ditugu. Horrez gain, merkataritza eta ostalaritza bultzatzen jarraituko dugu. 60.000 euroko erabiliko dira batez ere merkatariei zuzendutako prestakuntzetarako. Zainketa eta gizarte politiketan beti bezala gure apostua eta konpromisoa aurreikusitakoa baino gehiago behar baldin bada ipiniko dugula da, eta horrela jarraituko dugu egiten. Aipatu behar da, igoera handia izan degula gizarte larrialdietako laguntzetan. 120.000, 240.000 euro ukiko ditugu. Gizarte zerbitzuen arloan lan egiten duten 3. sektoreko elkartentzako 28.000 euroko aurrekontua izango du. Zaintza sistemaren aldeko apostu argia egiten dugu. Aniztasunean oinarritzen dena eta errealitate desberdinak batzen dituena, bizikidetzan oinarritzen den eredu komunitario bat. La construcción de la residencia Errezabal nos permitirá hacer viviendas tuteladas en la residencia actual de San Lázaro y con ello crearemos una red de servicios sociales. Reforzaremos el servicio a domicilio para las personas que quieran vivir en casa puedan contar con las ayudas y seguir viviendo allí. Para ello invertiremos 310.000 euros. Es importante destacar que en la residencia Errezabal, además del centro de día y de las plazas destinadas a los mayores, vamos a tener plazas para personas con discapacidad y con problemas de salud mental. Actuaremos con equidad protegiendo a todas las personas, las más vulnerables sobre todo. Queremos dar respuesta a la diversidad que constituye nuestra comunidad, a la dependencia, la soledad, la exclusión y la pobreza. Elaboraremos un nuevo protocolo para la mejora de la atención a las mujeres víctimas de violencia machista. Continuaremos prestando el servicio de acogida invernal para personas en situación de exclusión grave. Etxez etxeko laguntza zerbitzua jasotzen duten pertsonentzako psikoestimulatzeko programa jarriko dugu martxan. Partida hori 143 handitu da aurtengo aurrekontuetan. Eta jakina, egoera ahulean dauden adineko guztiei
arreta ematen jarraituko dugu. Detektagailuak eta zahartze aktiborako programen bidez, eta adinenkoentzako autonomia sustatzeko zentroa bezalako zerbitzuak indartuz edo berriak sortuz. Ezengorkatasunaren aurrean laguntzak indartuko ditugu. Hezkuntza mailari behar duen garrantzia ematen jarraituko dugu. Indartzeko apustua egingo dugu, herriko bizikidetza eta integrazioa lantzeko, eta bertan onartu diren proiektuak ateratzeko diru partida handitu dugu. Elgoibarko udaletik kirol patronatuari egiten den ekarpena mantentzen dugu, eta kirol instalakuntzetan inbertsioa ikaragarrizko gehikuntza izango dute. Kirol elkarteei bideratutako diru laguntzak bikoiztu egin ditugu, elkarteei bultzada bat eman eta beraien lana errazteko helburuarekin. Eskola kirolari ere aportazioa bikoiztuko dugu. Eskola kirola plan berriari jarraipena emango diogu eta monitoreen eta koordinatzaileen lan baldintzak hobetuko ditu. Landa auzoak ere indartu nahi ditugu, eta horretarako auzoetako jaietako partida handitu dugu, jaietako autobusa zerbitzua hobetzeko eta auzotaxia ere martxan jarriko dugu. Gainera, landa eremuko partida 200.000 eurora igo dugu. Aurrekontu hauek erantzukizunean, konpromisoan eta lankidetzan oinarrituta egin ditugu. Erantzukizuna, aurrekontuak dagokion momentuan onartzea oso garrantzitsua delako guretzat. Horrela, 2024ko urtea hasten denean, dirua erabilgarria izango dugu, eta herritarrei zerbitzuak eta behar gehien dutenei laguntzak ematen jarraitzeko prest egongo gara. Konpromisoa, urtean zehar, herritarrekin, elkarteekin edota eragileekin izan ditugun bileretan, esan digutena entzun eta gero, landutako ekintzak eta nahiak aurrera eramango ditugulako. Lankidetza, elkarlanean sinesten dugulako. Elkarlana herritarrekin, elkarlana udal gobernuan, PSerekin, elkarlana udal teknikariakin, eta zuekin elkarlanean aritzeko bideak zabaldu ditugu ere bai. Aurten, zuen proposamenak aurkeztu dizkiguzue prentsaren bitartez. Ez zaigu modu egokiena iruditzen, baina behintzat ikusi ditugu ekarpenak egin dituzuela. Gu lankidetzaren alde gaude, eta zuen proposamenak jaso eta landu egin ditugu. Zuen ekarpenekin aurrekontuetan jasota dauden partida batzuei dirua gehitu nahi izan dezute. 24 milioiko aurrekontu batean 100.000 eurotaz ari gera hitz egiten. Aurrekontuaren 0,6. Horrek, gure aurrekontuaren osotasunarekin bat egiten dozuela ulertzera eraman gaitu. Lankidetzarako ate guztiak ireki ditugu eta bide horretan jarraituko dugu. Badaude zenbait proposamen aurrekontuetatik haratago doazenak. Guzti horiek legealdian zehar lantzen joateko prest gaude. Gure erantzuna aurrekontueri lotuta dauden gaiei izan da hasieratik. Gure jardunean estrategikoak diren ekimenetan ez da eztabaidarik egon. Zaintza, hezkuntza, irisgarritasuna, beraz uste dugu oso gertu gaudela. Gure konpromisoa argia izan da, eta urtean zehar ikusiko duzue zueri esandakoak betetzeko lan egingo dugula. Herritarrei esandako guztia betetzeko lan egingo dugun bezalaxe. Elgoibar hobetzeko helburua duten proposamen guztiak lantzeko gure konpromisoa argia da. Bigarren txanderekiko dugu, Ariana, zehoz esateko, Aitziber. Lehenik esan EAJ eta PSen lehentasunak hirigintzako obretan agertzen direla, aurrekontu hauetan. Tartean Errezabalgo aparkalekuarena, lehenengo esan zitzaigun erresidentzia hau, Errezabalgo erresidentzia publikoa izango zela, gero ikusi dugu kudeaketa pribatura bideratuko den erresidentzia izango dela, esan zitzaigun aparkaleko publikoen espazioa zein izango zen, eta hemen ere hasi zarete erabilera publikorako bideratutako zegoen aparkaleku horiek murrizten. Horri buruz batzordean galtzen dugunean, esaten baldin bazaigu, ez dituzuela aurreikusten aldaketak egitea zentzu horretan, zer horrek enpresaren lana konplikatzen duela, erantzun horrek argi azaltzen du udal gobernu horrek nori ematen dion lehentasuna. Aurreko ildoetan bezala azpiegiturara bideratutako aurrekontua da,
diru asko azpiegituretara, baina zerbitzuetara ez hainbeste, gutxi kasu honetan. Zerbitzu sozialetan iragartzen duzue igoera horri, gero datu errealetan ez da horrela izan. Gizarte arloan beharra dagoela eta beharraren arabera jarriko dela, partida gehituko dela esateak suposatzen du, guk aipatu dugun hausnarketa horren beharra eta azkenan egiten diren partida jartzen diren programak ez direla ebaluatzen argi gelditzen da. Ezin da erantzunkizun politikoa saihestu, puntu bat bere horretan onartu beharrean lehenengo beti azterketa bat egingo dela esan, eta gero zehaztapenik gabeko partida baten promesa bat iristen zaigu, ez? Azterketa bat egingo dugu eta emaitzaren arabera ikusiko dugu zer egiten dugun. Plan estrategikoek izan behar dute ikuspegi eta misio jakin bat, zeren eta denbora helbururik ez baldin badukate eta hauek ez baldin badira kuantifikatzen, utz egiteko aukera handia daukate. Herriguzaren zerbitzua, hedapena aspaldi eginda egon beharko litzateke eta oraingoan ere zabalkundeari ez zaio aurrekontuko partidarikan gehitu. Doakotasunaren eztabaida ordenantzetan onartu behar dela esatea, hasierako kasilla horretan gelditzea berriz suposatzen du, ez? Zerbitzua doan eskaintzen duten udalak badaude, kasu honetan, adibidez Legazpiko udala, zuek EAJ gobernuan dagoen udala izango litzateke. Lurren erosketako partida, bai, guk eskatzen genuenera handitu duzue, baina helburuak zeintzuk diran ezarri behar dira. 2024ko diru partida hori jarri den lerro hori ez baldin bada erabiltzen, zer egingo zuen, etxebizitzako diru laguntzak bezala murriztu, inor ez delako aurkeztu hori esanez, etxebizitza hutsaren errekargua aurrekontuetako gai bat da, bai, noski dela aurrekontuetako gai bat, zen eta erabaki politiko bat dauka horren atzean. Arazoa da, ez dagoela borondate politikorikan, ez dagoela planikan etxebizitza alorre horri kolpe emateko. Eta horregatik dituzu aurrekontuetatik kanpora utzi. Alkatetza duzuen herri askotan, hiri askotan, errekargoa normal hartzen den neurri bat da, erabiltzen den tresna bat da, aldiz Elgoibarren horri buruzko eztabaida badirudi ezin dela egin. Jaurlaritzarekin egon zaretela, aipatu izan diguzue, ondo dago, baina holako arazo sakon baten aurrean hartu beharreko erabakiak azterketa osotasunean egin beharko genuke. Orduan, horrekontu batek uste dugu alderdi politiko baten konpromiso politikoak pogatu behar ditugula eta hildoak norduz dijoaz irudikatzen duela, eta iruditzen zaigu ere garrantzitsua une politikoa edo nun gauden irakurketa on bat egitea. Eta kasu honetan, EAJak herri honen ehuneko 33 boska ordezkatzen du, eta EH Bilduk ehuneko 32. Orduan, EH Bildurekin akordioak lortzeko edukietan, gaietan muinera iristea nahi dugu, eta hauek lantzea eskatzen dugu. Gure baietzak eskatzen ditu konpromiso zehatzak, bai partidetan eta baita epeetan ere. Hau kontuan hartuta, aurrera begira, adostasunera bideratutako, saietuko gara adostasunera iristen eta lanean jarraituko dugu hori lortzeko, baina bitartean oraingoz aurrekontu hori ezetza emango dugu. Andrea. Guk uste dugu gertu gaudela, zuen proposamena gure lan ildoetan txertututa daude, eta elkarlaneraren bidea irekita gelditzen da gure partetik. Zuek komentatu duzuen gauza batzuei erantzuna emango diet. Udalguza, adibidez. Gure ideia da mugi sisteman sartzea eta horrela inongo arazorik ez edukitzea. Hortarako, daukagun aurrekontuan txertatuta partida bat, hausnarketa bat egiteko, eta gure konpromisoa da diagnosi hori maiatzerako eginda egotea. Lehen, zuek komentatu duzue doakotasuna. Jakin nahiko genuke, zergatik zuek gobernatzen dituzuen herri askotan, ero gehienetan, udalguza dauden herrietan, ez da doakoa izaten zerbitzu hau, eta guri Elgoibarren eskatzen diguzue. Esan duzun bezala, batzordean esan zitzaizuen, ez dela gai hori orain aurrekontuetan lantzekoa, hori ordenantzetan lantzeko gaia da.
eta suposatzen duen diru sarrera ez du suposatzen ezerrez, eta orduan ez da doakoa izatea guk, udalak dirua galtzen duenako, baizik eta gu beste politika badugulako gai horretan. Lurren erosketari buruz, guk esan dizuegu, guk nahi dugula prozesu ireki bat zabaltzea, deialdi publiko baten bitartez, eta lurrak ezaugarri batzuk izan behar dituztena. Aurten, 30.000 euro ipini ditugu aurrekontuan lurrak erosteko, eta 20.000 euro lurrak mantentzeko. Ze oso garrantzitsua da ere bai lurrak erosi eta gero mantentzea. Ura auzoetara eramatea, hau lan tekniko partidan dago, plangintza delako hasieran egin behar duguna, bagaude harremanetan dagokion erakundeekin, konsortzioarekin eta aldundiarekin, eta datu guztiak ditugunean ikusiko dugu zein dan hartu behar dugun erabakia ero egingo ditugun pausoak. Ingurumen teknikariari buruz, guk ez dugu dudan ipintzen pertsona bat behar dugula hirigintzan gai hauek eramateko. Ez duguna zuekin bat, guk ez duguna esaten da pertsona hori behar dugula jornada osorako, erdirako, ero zelan. Orduan, guk nahi dugu orain pertsona bat kontratatuko da, pertsona horren lana zehaztuko da, ikusiko dugu noraino ze behar duen udal honek, eta hori beharrezkoa baldin bada eta horrela ikusten badugu, orduan hasiko gera legeak esaten digun prozedura eta errepetean sartuko dugu edo dana delakoa. Etxe bizitzen politikan, zuek esaten dozue gazteentzako diru laguntza murriztu egin dugula. Egia da, gero eta eskaera gutxiago ditugula udalan, eta hori da Eusko Jaurlaritzak beraiek ere bai, Eusko Jaurlaritzak berak ere baditula diru laguntza lerro potente bat, hori posten gaitu bere eskumena delako, orduan guk laguntza bat daukagu, Eusko Jaurlaritzakoak ez dutena eskatzen. Errekargua, guk ez dugu uste aurrekontuetan eztabaidatzeko gauza bat dela, errekargua beste politika bada, eta guk esaten duguna da, orain arteko baliabideak aztertu behar ditugula etxe bizitza politikan, eta elkarrekin lantzea izango zela gure proposamena, baina hori bai aurrekontuetan baiezkoa ematen bagenu, jasoko bagenu, bestela, gure politika egiten jarraituko dugu. Eta komunsarearen gaian, gu diagnosi bat aurre ikusten dugu, lan teknikoetan dago, eta ikusten dugunean zer beharra dauden, orduan planteatuko dugu zer egin behar duguna. Jakin gabe zer behar dauden, ez du diru partidak ipiniko. Behar baldin badugu, kreditu aldaketa bat egingo du. Eta, amaitzeko, industriari buruz. Guk kompetentziarekin betetzen dugu, hor duzue ETS-erekin dugun proiektua, Arriaga poligoneko sarrera hobetzeko, Leriguneko poligonoa ere hobetu dugu, eta jakin nahi genuke zein da zuen proposamena. Guk ez dugu jaso proposamenik horri buruz. Eta amaitzeko, gure partetik, bi gauza. Alde batetik, zuen 6 eskaerak diru konkretu bat dute aurre ikusita aurrekontuetan. Eta bestetik, aurrekontuak datorren urtera begira zer egingo den finkatzen dute. Haratago zer egingo den zehazteko ez dute balio. Beraz, ez da posible 2024ko aurrekontuetan, aurreragoko urteetan egingo dena zehaztea. Prentsa bidez, Diario Baskon jakin dugu ez dozuela gure aurrekontueri baietza emango. Konpromiso faltagatik eta borondate honeko adierazpenak bakarrik direlako. Guk ez dugu ikusten hori horrela da. Guretzako adostasuna ezin da gerturagoa egon. Halaxe ulertzen genuen aurrekontuei buruzko zuen 6 proposamena jaso genituenean. Hauek, funtsean, aurrekontuetan txertatuta zeudelako, eta aurrekontuaren parte oso txiki bati buruz ari ginelako.
Zuen hasierako proposamenak bere horretan onartu ditugu, eta ez dugu ulertzen zuen aldetik aurrekontu hauei baiezkoa ez bozkatzea. 2024ko aurrekontuetan izenpetu ezin diren gaiak aurrerantzean ere elkarrekin jorratu eta garatzeko konpromisoa hartu dugu. Beraz, akordioa iristeko oinarriak ezin dira sendoagoak izan. Adostasunerako bidea ezin da argiagoa izan. Gu, elkarrizketaren eta adostasunaren bidetik goaz, eta halaxe joango gera legealdi osoan. Zuek nahi badi baduzue, bide hau elkarrekin egin dezakegu, beti ere erantzukizunez. Eta orain, zuei dagokizue oinarri sendo hauek edukita akordioaren bidea hartzea, edo aldiz, desadostasunaren irakurketa egitea. Eskerrik asko. Bozkatu ingo dugu. Ai, barkatu. Orduan, proposamenaren aldeko botoak, kontra, 10 alde eta 7 kontra. Hirugarren puntua, udaleko eta udal kirol patronatuko 2024ko lanpostu zerrenda lehendabiziko onartzea. Ikusita antolakuntza batzordeko proposamena, udal batzarrari proposatzen zaizkion ondoko akordioak. Lehenengoa, udal honetako eta udal kirol patronatuko lanpostu zerrenda onartzea, eranskinean agertzen den testuarekin. Bigarrena, lanpostuen zerrenda osorik argitaratzea, Gipuzkoako aldizkari ofizialean eta udalaren egoitza elektronikoan, eta hirugarrena, lanpostu zerrendaren kopia bana helaraziko zaie estatuko administrazioari baita autonomia erkidegoan eskumena duen organari ere. Bozkatu ingo dugu, ez badago. Orduan, proposamenaren aldeko botoak, aho batez. Laugarren puntua, 2023ko enplegua eta tokiko garapena sustatzeko proiektuaz hotz lanbide Euskal Enplegu Zerbitzuak diruz laguntzen dituenak gauzatzeko Elgoibar, Solarute, Mendaro, Deba eta Mutrikuko udalen artean burutzen den kudeaketa Debabarreneko lurralde eremuaren esku uzteko hitzarmena onartzen. Ikusita agertzen den diktamena, osoko bilkurari proposatzen zaizkio honako akordioak hartzea. Lehenengoa, enplegua eta tokiko garapena sustatzeko proiektuak, hotz lanbide Euskal Enplegu Zerbitzuak diruz laguntzen dituenak, gauzatzeko Elgoibar, Solarute, Mendaro, Deba eta Mutrikuko udalen artean burutzen den gestioa Debabarrenako lurralde eremuaren esku uzteko hitzarmena, gehienez ere, diruz lagungarria izango den 194.205 euroko zenbatekoa izango duena, onartzea. Bigarrena, alkate lehendakari Andreari eskumena ematea Elgoibarko udalaren izenean adierazitako hitzarmena sina dezan, eta hirugarrena, Gipuzkoako aldizkari ofizialean hitzarmenaren testu osoa argitaratzea. Zehoz esateko baldin badaukagu, ez? Bozkatu ingo dugu orduan bai. Orduan, proposamenen aldeko botoak, aho batez. Bosgarren puntua, alkatetzak emandako ebazpen baten berri batea, kasu honetan, Jon Zubiaurre Erros jaunari, korporazionetako lehenengo alkateordari eskuordetzan ematea legeak alkateari ematen dizken eskumenak abenduaren 23-tik 29-ra biak barne. Zigarren puntua, duintasuna elkarteren izenean EH Bilduk aurkeztutako mozioa, gutxieneko pentsioak 1.080 eurora osatzeko eskaera. Bale, bat. Zuek defendatuko dezu eta gero eztabaidari ekingo diogu bai.
idatzi honekin batera doakizu Eusko Legebiltzarreko Gizarte Politika eta Gazteria Batzordearen aurrean egin eta aurkeztu dugun txosten laburtua. Bertan eskatzen eta justifikatzen dugu erreibindikazio hori, nola gauzatu eta zenbasten den dugun kostua. Txostena eskari horrekin hasten da. Euskal Herriko pentsionistan mugimenduak egindako txosten honen bidez, 2023ko gutxieneko pentsioa 1.080 eurotan ezartzeko gure berehalako eskaria bultzatu nahi dugu. Eskari hori estatuko gobernuari zein Euskal Autonomia Erkidegoko eta Nafarroako gobernuei zuzentzen diegu. Azken horiei gainera eskatzen diegu gaur egun 783 eurotan dagoen gutxieneko pentsioa finkatzen ez den bitartean, gutxieneko pentsio hori 1.080 eurora arte osa dezatela 14 ordainsaritan. Txosten honekin urrats bat gehiago ematen dugu gure eskariaren azalpenean, eta Euskal Autonomia Erkidegoko eta Nafarroako beharrezko aurrekontuaren zenbastepen ekonomikoa kalkulatuko dugu. Gainera, txosten horretan adierazten dugu eskaera hori premia sozial urgentea eta justiziazkoa dela. Erakunde publikoek herritarrei bizi baldintza duinak bermatzeko behar diren erabakiak hartzeko bete beharra dutelako. Baldintza horiek lanetik etorritako diru-sarreratik ez duten adineko pertsonen eta pentsiodunen kasuan gutxieneko diru-sarrera nahikoak bermatu behar dituzte. 1.080 euroko gutxieneko pentsioa ezartzeak nabarmen murriztuko luke pentsioetan dagoen genero aldea. Bizi kostuaren igoeraren arabera pentsioak ez errebalorizatzearen ondorioak nabarmenak dira. Txostenaren 13. orrian ikus daiteken bezala, egiaztatzen dugu azken urteetan 2011tik 2023ra gutxieneko soldataren 641,40 eurotik 1.080 eurora igo dela, baina gutxieneko pentsioa 601,40 eurotik 783 euro baino ez da igo. Pentsioak soldata geroratuak dira, zalantzari gabe eta haien zenbatekotasunean lotuta dago jasotzen diren soldatekin. Beraz, gutxieneko pentsioak ere gutxiengo soldatan izan behar du referentzia, gisa onartezina da 2011an gutxieneko pentsioan gutxieneko soldataren 193,7 izatea eta 2023an 172,5 izatea. Gaur egungo bizikostuaren hazkunde esponentzialaren testuinguruan, gero eta pentsiodun gehiagok eten egiten dituzte etxebizitza osasungarria eta beren beharretara egokitutakoa, elikadura osasuntsua, osasuna eta arreta eraginkorra bermatzea, mendekotasuna artatzeko dituzten beharrak arintzeko eta bar. Gaur egun, Euskal Autonomia Erkidegoan 177.718 pentsiodunek 1.080 eurotik beherako diru-sarrerak dituzte. Pentsioengatik eta horietako gehienak emakumeak dira. Gutxieneko pentsioak aldagai guztietan emakume izena du, izan ere genero arrakala horren aurrekari dira soldaten desberdintasuna eta emakumeak alde bakarretik esleitzea ordaindu gabeko edo gaizki ordaindutako lanari ugalketaren eta zaintzaren esparruan. 2080ko aldarrikapen horrek duela 5 urte baino gehiagotik gure mobilizazioetan parte hartu den milaka pertsonek ematen dioten zilegitasuna du. Ondorioztatzen dugu ez dagoela arrazoi ekonomiko edo politikorik ez egiteko, eta ezin dugu egun bat gehiago itxaron. Horregatik, Elgoibarko udalaren osoko bilkurari honako erabaki hau eskatzen diogu. Bat, Euskal Autonomia Erkidegoko Jaurlaritzari eta Legebiltzarrari demandatu 1.080 eurora arte osatu dezaten pentsiodunen gutxieneko pentsioa 14 ordainsaritan, 2023ko urtarrilera arteko atzera eraginezko ondorioekin. Eta bi, Euskal Autonomiko Erkidegoko Jaurlaritzari eta Legebiltzarrari jakinaraztea udal honen osoko bilkuran hartutako erabakia egun horretan. Bale, hemen gero bi kontramozio egon dira gai honen inguruan, azuan Alderdi Sozialista lehenengo eta gero PNV bai. Pentsioen sistema publikoaren alde. Pentsioen sistema publikoa ongizate estatuaren oinarrizko pieza da. Gizarte kohesioa bermatu duen ekintza solidarioa eta birbanatzailea islatzeko. Horregatik, 2012an PPren gobernuak sustatutako politikak iraultzen saiatu gara. Pentsioen sistema publikoari mehatxu larria egin baitzitzaioten 3 zentzutan. Bat, finantza kohesioarako mehatxua.
diru-sarreren eta gastuen arteko desorekak kotizatzaileen murrizketaren ondorioz, soldaten debaluazioaren ondorioz edo beste akzio mota batzuen ondorioz. Hala nola, enpresaburuen kotizazioak murriztea edo tarifa finkoa ezartzea. Babes gutxietasuna artikulazio juridikoan. Eta 3, elkarrizketa sozialerako mespretxua. Aldi horretan, gure lehentasuna izan da sistema sendotasuna handiagoa har zezan lan egitea, kolektiboa ahulenak gehiago eta hobeto babes zitzan. Ekonomia eta finantza arloan jasangarria izan zedin eta etorkizuneko belaunaldiekiko solidarioa izan zedin. Eta hori guztia elkarrizketa politikotik, Toledoko ituna eta elkarrizketa sozialetik sindikatuak, enpresaburuak abiatuta eta Europakin adostuta egitea. Azken batean, lan egin dugun sistema hori ziurgabetasunik sortuko ez zuten sistema bat izan dadin. Eta gehienengo sozialarentzat, eskriba ministroak legebiltzarrean esan zuen bezala erreformaren 2. zati hori gauzatu eta errege dekretua onartu zenean. Eta Toledoko itunean sortu ziren konpromiso horiek berreskuratze eta erresilientzia planean 30. osagaia islatu ziren. Eta ondoren dagozkien errege dekretuen bidez garatu dira, ganberaren gehiengoak berretsita. Horregatik guztiagatik Elgoibarko udalak honako hau eskatzen dio Espainiako gobernuari. 1. Pentsioak KPI-aren eguneratzen jarraitzeko eskubidea, pentsiodunek erosteko ahalmena galera saihesteko eta gutxieneko pentsioak eta kotizazio gabeko pentsioak igoera orokorraren gainetik igotzeko Europako batez besterako iritzi arte. Genero arrakala ezabatzeko lanean jarraitzeko eskubidea, kotizazioetako gabeziak eta hutsuneak gaindituz eta pentsioaren azken kalkuluan inguruabar horiek zuzenetzeko mekanismoa sartuz. 3. Pentsioen sistema publikoaren iraunkortasuna bermatzeko eskubidea, urtero gizarte segurantzaren kutxarako baliabideak bideratuz. 4. Erabakiak Toledoko itunean hartzen jarraitzeko eskubidea. Itun hori baita jarrera politiko, ekonomiko eta sozial desberdinen arteko topagune naturala. 5. Elkarrizketa sustatzea eta aurreko helburuak lortzeko beharrezkoak diren adostasunak bilatzea. 6. Europar Batasunaren baitan ere akordioa bilatzeko eskubidea. 7. Espainiako gizarte osoarekiko elkartasunez egiteko eskubidea. Espainiako gizarteak euskal pentsioen sostenguarekin egiten duen bezala. Izan ere, ez dago langileen elkartasuna gizarte segurantzaren kutxa baino hobeto adierazten duen ezer. Eta 8. Gizarte babeseko gure sistema publikoa indartzea, gure bizipremiak beteta ditugula berma diezaguten adina edozein dela ere. Bale, oin EAJ-tik Andrea. EAJ alderdiak ondorengoak adostea eskatzen diogu Elgoibarko udalari. 1. Estatuko gobernuari eskatzea Eusko Legebiltzarrak 2018ko martxoaren 1 gehiengo zabal batez adostu zuen akordioan xedatutakoari erantzunez, pentsio sistema nahiko eta jasangarri bermatzea, elkartasunean eta gardentasunean oinarrituta, pentsio duina jasotzeko eskubidea betez eta egiazko finantzaketa iturriak direla medio pentsio duin eta aurreikusgarriak ematen direla bermatuz. 2. Estatuko gobernuari eskatzea gutxieneko pentsioa duintzeko esfortzua egin dezala, sistema elikatzeko diru-sarrerak handitzera bideratutako neurriak hartuz, sistemaren beraren gastuetan eraginez eta lanbide arteko gutxieneko soldata erreferentziata hartuz.
3. Estatuko gobernuari eskatzea, lehen puntuan aipatzen den akordioan gogoan eta Euskadiko pentsiodunen egoera hobetzera begira ezinbestean bete behar den baldintza dela aintzat hartuz, urratsak ematen has dadila segurantza sozialaren eskuduntzak Euskadiko erakundeei transferitzeko. Gernikako Estatutuaren 3.979 lege organikoaren 18.2 artikuluan eta aldi baterako 5. xedapenean jasotzen denarekin ados. 4. Eusko Jaurlaritzari eskatzea Eusko Legebiltzarrak 2022ko abenduaren 22an gehiengo zabal batez onetsi zuen inklusiorako eta diru sarrerak bermatzeko euskal sistemaren 14/2022 legearekin ados, pentsiorik baxuenak osatzen jarrai dezala hiritargoaren bizi baldintza duinei eusteko eta prestazio hau Europako estandarretara egokituta dagoela bermatuz. 5. Estatuko gobernuari eta Eusko Jaurlaritzari ezagutzera ematea udal honetan adostu den akordioa. Bueno, orain aukera da txikitik handira, zerbait komentatu nahi badezuen norbaitek, edo bozkatu egingo dugu bakoitzan testua, zuek esan. Dira da. El PSOE actualiza las pensiones conforme al IPC, subiéndolas un 8,5% para que los y las pensionistas no pierdan poder adquisitivo. Se trata de la mayor subida histórica de las pensiones y afectará a 9 millones de pensionistas en toda España, que ya han empezado a comprobar cómo sus pensiones se revalorizan de media 107 euros más al mes o 1.500 euros al año. Tras 6 años de gobierno socialista, el importe de las pensiones medias se va a situar en 2023 en 1.274 euros, mientras que de haberse mantenido el 0,25 impuesto por el PP, ahora sería 1.087 euros. Y creemos que si los precios suben, las pensiones también deben de subir. Bueno, duintasuna pentsionista mugimenduak 5 urte baino gehiagotan erreklamatzen ari den eskaria oinarritzen da gure mozioa, beraiek aurkeztu duten mozio hau. Logikoena izango litzateke beraien mozioa defendatzea, lehen aipatu dugu, herritarren parte hartzea sustatu behar duen udalak, eskintzen dituen baldintzetaz edo tresnetaz, eta kasu honetan honien adibide argi badaukagu, zenen eta tamalez Elgoibarko eragilek ez daukate aukerarikan beraien mozioa aurkeztu eta defendatzeko, ez baldin bada alderdi politiko baten bitartez. Kasu honetan, ordezkari publiko bezala, mozio honi bide emateko erantzunkizuna daukagu eta gure irizpideen arabera defendatuko dugu. Pentsioetaz hitz egiten ari garenean, ez gaude bakarrikan jubilazio pentsioetaz hitz egiten, zeren eta, hor daude ezintasun iraunkorra edo inkapazitate permanentea esaten zaiona, alorrontasuna edo umertzuz daudenak, familia mesedea, guzti horiek sartzen dira pentsio multzo horren barruan. Pentsioak norbanako izaera daukate, beraz, ezin da familia unitate batean dagoen errenta mailaren arabera kontenplatu, baizik eta bakoitzaren egoera pertsonala dauka kontuan. Europako gutun sozialen arabera gutxieneko soldata batez besteko soldataren 60% izan beharko luke, duela 8 urteko batez besteko soldatarekin kalkulatzen baldin badugu, hau da 2.000 eurokin kalkulatzen baldin badugu, soldata minimoa 1.200 eurotan kokatuta egon beharko litzateke, eta horren 180%, hau da 1.080 euro izan beharko litzake gutxieneko pentsioa. Argi dago ez dira betetzen gutxiengo baldintza horiek. Datuei erreparatzen baldin badiegu, Gipuzkoan gizonezkoen 24% eta emakumezkoen 58% ditugu 1.080 euro horiek baino gutxiago kobratzen dituztenak. Pentsio bajuenak nola ez, oraingoan ere, emakume aurpegia daukate, bizitza osoan beste batzuen zaintzara dedikatu diren emakumeak, beraien lana ustera nolabait ere behartuta sentitu zirenak, gogoratu behar dugu lehen aspaldi izaten zen dote famatu hori,
eremu pribatuan egindako zaintza lanek ekonomia neurri handi batean sostengatzeko balio izan dute eta administrazio publikoi milioika euro aurreztea suposatu diote. Aldiz, asko pobrezian bizitzera behartzen ditugu. 2023an EH Bilduk Madrilen lortutako akordio baten bitartez, alargutasun pentsioak 17 eta 30% igotzea lortu genuen arren, pentsioaren kudeaketa propio izatea ezinbestekoa dela hori argi daukagu. Eta ez gara hitz egiten ari egoera ekonomikoen arabera ematen diren diru laguntzetaz, zeren eta horiek neurri koiunturalak dira eta edozein momentuan jartzen diren bezala kendu egiten dira. Guk eskubideetaz ari gara, hau da, eskubide horiek bermatzeaz ari gara. Horregatik, pentsio sisteman erabateko eskumena ez daukagun bitartean, pentsioen duintasuna eta gure herritarren bizi-kalitatea bermatzeko neurriak hartzea ezinbestekoa da, eta kasu honetan Eusko Jaurlaritzak duen eskumena eta tresna horietaz baliatuz, gutxiago pentsio horiek 1.080 eurotara 14 ordainsaritan osatzea ezinbestekoa dela deritzogu. Jotatik, Andrea, zure gai. Bueno, llevamos 5 años escuchando la reclamación de la pensión de 1.080. Durante estos años, especialmente en los últimos, hemos conocido índices de inflación aún más elevados, pero la cifra no ha variado en las reivindicaciones. Ello no garantiza la capacidad adquisitiva de las pensiones, ni siquiera las de las supuestas pensiones mínimas o las más bajas. ¿Por qué mantenemos entonces la cifra de 1.080 cuando ha subido tanto el salario medio como el salario mínimo interprofesional? Estatua da arduradun eta erantzule bakarra. Kotizazioak estatuko gizarte segurantzaren kutxara egiten dira. Gizarte segurantza da egokitzapenak gauzatu behar dituena. Estatuaren eskumena da. Eta eskumenez eta gizarte segurantzaz ari garela gogoratu transferitzeko dagoela oraindik Gernikako estatutoak jasotzen duen gure eskumena. Orduan, zertara dator mozio honen bitartez ardura eta eskaera euskal instituzioetan ipintzea. Hauek, euskal instituzioak, eskumen hori edukitzeak suposatuko lukeen baliabide propiorik gabe, itzeleko ahalegina egiten ari denean gutxieneko pentsio horiek osatzeko. Un indicador de lo que estamos afirmando sería la brecha que se ha generado entre el salario mínimo interprofesional y la pensión mínima. En el 2011, la pensión mínima representaba el 93,7% del salario mínimo. Hoy en día es el 72,5%. En la actualidad, en la prensa y en el contexto del debate de la presidencia del Gobierno de España, hemos sabido que existe una intención de subir el salario mínimo interprofesional, con lo que se incrementaría dicha brecha, dejando las pensiones intactas. Este es el escenario, el Estado, y es ahí donde hay que incidir. El resto, nosotros somos elementos de buena voluntad. Zer gertatzen da gainontzeko pentsiodunekin? Gu ez goaz sartzera pentsio bat edukitzeko ezarrita dagoen kotizazio sistemaren balorazio morala edo politiko bat egitera. Luzeegi jo eta inora eramango ez gintuzkeelako. Baina galdera hau da. Juskatzea ez dagokigun hainbat arrazoi medio kotizatu ez dutenei 1.080 edo beste edozein kopuru jakin batera altxatu edo osatzen baldin badiegu pentsioa, bidezkoa izango litzateke kotizatzen aritu direnerekin? Zer egiten ari dira euskal instituzioak honen aurrean? Europako Karta Sozialean, 23. artikuluak esan bezala, adina aurreratuko pentsonen gizarte babeserako eskubidearen ariketa eraginkorra bermatzeko, karta honen sinatzaileak zuzenean edo erakunde publiko edo pribatuekin neurri egokiak hartu edo sustatzera konprometitzen dira, zehazki, adin aurreratuko pertsonak ahalik eta denbora luzenean gizarteko kide osoak izaten jarraitzeko ahalbideratzera. Zehazki, bizitza duin bat eraman eta bizitza publiko, sozial eta kulturalean aktiboki parte hartzera ahalbideratuko dien baliabide nahikoen bitartez. En virtud de este compromiso de la Carta Social Europea, hace tiempo que las instituciones vascas seguían con el empeño de complementar las pensiones más bajas, lo que supondrá un esfuerzo de más de 100 millones de euros en este ejercicio. Además, en este ejercicio se ha aprobado la renta de garantía de ingresos, con el apoyo del Elkarrekin Podemos y la abstención de Bildu,
además del apoyo de los grupos parlamentarios que sostienen el Gobierno, EAJ y PSE. En la misma se reconoce como derecho subjetivo el complemento de las pensiones más bajas, algo de lo que podrán beneficiarse las personas que cumplan unos determinados requisitos. Así debe ser, dado que el acceso a un derecho subjetivo sin condicionantes previos abriría las puertas a un planteamiento de renta básica universal, y consideramos que eso sería perjudicial para el sistema de protección e inclusión social del que actualmente gozamos. Jubilatuen diru-sarrerak ezarritako gutxiengora iristen ez diren pentsiodunentzako berma errenta bermatzen dugu. Etxebizitzarako prestazio osagarria, gizarte larrialdietarako laguntzak eta koordainketa farmazeutikoaren konpentsazioa eskaintzen ditugu. Erantzunkizunez hitz egin beharra dago, eta ez itxaropen faltsuak sortuz. Azken finean, pentsioen sistema publikoak kontsensu politiko eta ikuspegi zabalak eskatzen ditu. EAJaren konpromisoa. 2018an, Eusko Alderdi Jeltzaleak pentsioen igoera orokorraren aldaketa, alarguntasun pentsioaren oinarri arautzaileari aplikagarria zaioen igoera eta jasangarritasun faktorearen indarraldi sarreraren atzerapena sortzea lortu zuen estatuko aurrekontu legean. Hurbileneko aurrekari hori aintzat hartuta, EAJ-PNV-ren konpromisoa gai honetan honako puntu hauetan laburbildu genituzke. Bat, pentsioen erosketa ahalmena bermatzea. 2, gizarte segurantzako erregimen ekonomikoaren kudeaketaren eskumena lortzea. 3, lanbideen arteko gutxieneko soldata eta gutxieneko pentsioaren artean sortu den arrakala murriztea. 4, pentsio baxuenak osatzen jarraitzea. Eta 5, alargunen oinarri erregulatzailea igotzen jarraitzea. Bigarren bueltaren batean zehoz esateko dakazue? Instituzio publikoak eta noski herritarrena eta baita ere pentsionisten eroste ahalmen hori mantentzea beharrezkoa da. Hori bermatu behar dute instituzio publikoek. Eta une honetan Europako itun sozialak sartzen duena ez da inolaz ere betetzen. Gipuzkoako datuak extrapolatzen baldin baditugu Elgoibarrera, egun honetan izan ditzakegu gutxi gorabehera 1.300 pentsionista, 1.080 euro baino gutxiago kobratzen dutenak. EAJ eta PSek bi mozio aurkeztu dituzue kasu honetan, alderdi bakoitzak berea, gure ustez gai honetan daukazuen erantzunkizuna eskutatu nahi izan. EAJak eskatzen dio Espainiako gobernuari pentsioak hobetzeko eta pentsioen transferentzia gudakigunez, orain arte bakarrikan pentsioen ordainketaren transferentzia edo kudeaketaren transferentzia eskatu da, ez guztia. Eta noski, Espainiako gobernuak ere, gutxiengo soldata eta pentsioak nahikoak ez direla jakin arren ez ditu hauek igotzen. Gutxiengo pentsioa 758 eurotan ezarrita egotea da jende asko pobreziara eramatea. Eta zuek daukazue hori aldatzeko eskumena eta erantzunkizuna. Eta ez bakarrikan RGI-ari dagokionean. Europa politika neoliberalak bultzatzen ari da azken urtean, izan ere azkenengo 30 urteetan izugarrizko murrizketak izan ditugu, pentsioen kotizazioen kasuan adibidez izugarrizkoak izan dira. Aldiz, zuek egoera badirudi onartu eta ontzat ematen duzuela, beste alde batetara begiratuz, edo bestela pelota batek besteari pasatuz. Uste dugu egun jasaten ari garen egoera injustua dela eta pentsioetan ematen den arrakala hori areagotzea suposatzen duela, badirudi ez dakit hori gehiagia sola zaizuenik edo eta horregatik mozioaren kontra bozkatuko genuke. Bale, bozkatu ingo dugu. Orduan lehenengo, bozkatuko dugu EH Bilduk aurkeztutako duintasenen izenean bere mozioa. Orduan, mozio honen aldeko botoak, kontra, 10 alde eta 7 kontra.
Bigarrena izango dugu PSek aurkeztutako mozioa. EAJ lehenengo. Kontatzera. Bueno, hamar aurkata zazpialde. Bai. Orain PSek aurkeztutako mozioa. Orduan, mozio honen aldeko botoak, kontra, 15 kontra eta 2 alde. Eta azkenik EAJak aurkeztutako mozioa. Orduan, mozio honen aldeko botoak, kontra, 9 kontra eta 8 alde. Bueno, eta esan, eskerrik asko etortziarren, eta jarraitzuko degula hurrengoetan, zeu beharra dezue, oin hartin dugun bezalaxe, bilera bat edukiko dugu, eta parte hartu ahal izango dezue modu horretan, bai. Zazpigarren puntuan, Euskal Zaintza eredu sendo eraldatzaile feminista eta komunitario baten alde EAJak eta PSek aurkeztutako mozioa. Hemen ere bi mozio daudenez, lehenengo EAJ eta PSek aurkeztutako irakurriko dugu, gero EH Bilduko aurkeztutakoa, eta eztabaida zabalduko dugu, bale? Ariana, zuk irakurriko dezu edo Andreak? Zuek ikurri. Andrea. Historian lehen aldiz, joan den urriaren 29an, zaintzaren eta laguntzaren nazioarteko eguna ospatu zen, eta testuinguru horretan, ekimen asko antolatu dira Euskadin zaintza eredu berri bat aldarrikatzeko. Osasun sistemaren eta euskal gizarte zerbitzuen kalitatea eta sendotasuna funtsezkoak izan dira COVID-19 pandemiaren aurkako borrokan. Eta orain, itun sozial eta politiko berri bat adosteko garaia da. Gure zaintza eredua, lidergo eta erantzunkizun publikoan oinarrituta eraldatzen jarraitzeko, sektorearekin, eragile nagusiekin eta inplikatutako gizarte erakundeekin lankidetzan. Era berean, gizarte bezala, genero rol eta estereotipikoak apurtuko dituen eredu aldaketa baten aldeko apostua egin behar dugu. Gaur egun, Gipuzkoan, 4 pertsonetik batek 65 urte edo gehiago ditu. Gipuzkoako biztanleriaren zahartzea da gaur egungo erronka nagusienetako bat, eta hortik eratortzen da zahartze aktibo eta osasungarri sustatzeko beharra, baita estrategiak garatzeko ere. Adineko pertsonek pairatzen dituzten mendekotasun eta bazterkeria egoeraren gorakadaren aurrean. Testuinguru horretan, eragile konprometituak izan behar dugu printzipio komunitarioetan oinarritutako balio gizarte baterantz joateko, eta modu aktiboan parte hartu behar dugu zaintza eredu erreferentzial bat eraldatzen, eta martxan jartzen. Zaintza eskubide unibertsala eta pertsona gizarte ongizateko eredu berriaren ardatz nagusia izango dena. Horregatik guztiagatik, Elgoibarko udalak konpromisoa dugu Euskadiko zainketen aldeko itun sozial berrian parte hartzeko, eta zainketa sistema sendo, eraldatzaile, komunitario eta feminista defendatzeko. Horretarako, aldatz estrategiko hauek garatzeko konpromisoa hartzen dugu. Bat, pertsona, zainketa eredu berriaren ardatza. Arreta pertsonalizatua, unibertsala eta kalitatezkoa izateko eskubidea subjektiboa bermatzea. 2. Zainketen profesionalizazioa. Zaintza modu formal eta informaletan diharduten langileen lan baldintzak sendotzea eta hobetzea, elkarrizketa sozialaren bidez eta laguntza sistema indartuz. 3. Etxeko zaintza lehenesten duen sistema. Adineko 10 pertsonagatik 8 etxean bizitzen jarraitu nahi dute. Horregatik, genero ikuspegia kontuan izan da, etxeko zainketak hobetzea eta berrikuntzak txertatzea beharrezkoa da. Zaintza profesionalizatuz, familia zaintzaileari lagunduz eta komunitatearen parte hartzea indartuz. 4. Sistema justu eta berdintzalea. Zaintzaren ardura emakumeek izan dugu historikoki, eta horregatik beharrezkotzat jotzen dugu desberdintasun egoera hori
konpontzeko neurriak hartzea, feminismo konprometitu eta berdintzaile batetik lan egitea. Baita arraza edo jatorri etnikoarekin lotutako diskriminazioarekin amaitzeko ere. Lanerako segregazioa eta desberdintasun sozialak murriztuz. Emakume eta gizonen korresponsabilitatea txertatuko duen eredu baten aldeko aldaketa batean ikuspegi intersekzional batetik. 5. Koordinazio soziosanitarioa areagotzea. Gizarte eta osasun sistemen arteko lankidetza handiagoa eta hobea izan behar da. Erabiltzaileek arreta integrala jaso dezaten Euskal Administrazioaren aldetik, mendekotasuna, dibertsitate funtzionala, gaixotasun mentala bat edota gizarte bazterkeriako egoeraren bat izan. 6. Komunitatea indartzea. Gizagarapen iraunkorreko gune gisa komunitate loturak indartzea, gizarte kohesioa eta zaintzarekin konpremetitutako erakunde elkarte eta pertsonen parte hartzea areagotuz. 7. Zainketen iraunkortasuna eta kalitatea bermatzea. Eraginkorragoak izan da kudeaketa hobetzea horretarako baliabide ekonomiko berriak aztertuz eta egungo zainketa ereduaren bidegarritasuna eta etorkizuneko ongizatea bermatuko duten neurri fiskal berriak hartuz, belaunaldien arteko konpromiso berrituarekin. Eta 8. Zainketen elkarlaneko gobernantza. Zaintza publiko eta komunitarioko eredu bidezkoago, berdintasunezkoago eta erantzunkideago baten alde egiteak, berakin dakar elkarlaneko gobernantzako mekanismo berriak antolatzea. Publiko-pribatua, publiko-publikoa eta publiko-komunitarioa. Euskal Autonomia Erkidegoan gizarte zerbitzuei buruzko 12/2008 legeak gizarte zerbitzuetarako eskubide subjektibotzat aldarrikatu zuen, herritartasunari dagokion eskubidea den aldetik. Baina errealitateak agerian utzi du helburu hori ez betetzeaz gain, lurraldeen arteko eta lurraldeen barruko desorekak eta desberdintasunak eta ondorioz pertsonen artekoak murriztu beharrean areagotu egin direla azken urteotan. Prestazio eta zerbitzu publikoen estaldura gutxitu da eta hauek eskuratzeko eragozten duten oztopok ez dira egotzi. Ohiko zaintza sistema gainbehera izan dute eta erakundek ez dute beharrezkoa den erantzunik euskal gizartean sortzen ari den zaintza beharrei. Ondorioz, egungo zaintzak desegokiak, eskasak, prekarioak eta desberdintasun sozialen sortzaile dira eta ez dira libreki aukeratuak. Egun zaintzak gurean era eskas, sexista eta merkantilista batean ebasten dira. Zaintzen antolaketan gaur egun ezagutzen dugun moduan ez da jasangarria. Biztanleriaren zahartzearen ondoriozko desoreka demografikoak zaintza lanak areagotu ditu eta are gehiago areagotuko ditu etorkizunean. Zaintzaren krisi sakon batean murgildurik gauden honetan, zaintza beharrezkoa den ondasun unibertsal bezala onartu, zaintza lanak familiaremutik atera eta emakumeon bizkarrenetik kendu eta zaintzen duten erakundetzeak sortzea da herri bezala dugun premia handienetako bat. Horrela, ezinbesteko gertatzen da zaintzen demokratizaziorako bidean jauzi bat eman eta gizarte zerbitzuen legean aurreikusitako zaintza duin eta unibertsalak bermatuko dituen sistema publikoaren erakundetze berri bat. Gizarte zerbitzuei dagokionean herritarrentzako publiko bakar izan beharko dena eta horrekin zaintzak baloratu, aitortu eta konpentsatzeko prozesua abian jartzea. Zaintza sistema publiko komunitario eraikitzeko behetik gora egiten den prozesu baten beharra daukagu eta horretarako eztabaidaguneak ezberdinen arteko harreman espazioak eta kontsentsuak topatzeko borondatea ezinbestekoak dira. Esaten denaz gain, egiten den moduak izugarrizko garrantzia du honelako herri erronka baten aurrean. Kontziliazio erantzunkidea da batetik pertsonen betebehar eta behar izan pertsonal, familiar eta profesionalei erantzuteko orduan bidezko oreka lortzeko xedea duten neurrien multzoa. Eta bestetik, zaintzak berrantolatuz, inplikatutako eragile guztiek, gizonek, erakunde publikoak eta enpresek beren erantzukizunak bere gain har ditzaten bultzatuko diren neurrien multzoa. Kontziliazio erantzunkidearen bidez, lan horren ardura ez zaie egokituko nagusiki emakumeei eta lanaren gaur egungo banaketa desorekatua zuzenduko da. Zeina emakumeek bizitzako hainbat esparrutan jasaten duten desberdinkeria eta diskriminazio egoera estrukturalaren oinarrian baitago.
Alde horretatik, Euskal Administrazio Publikoak bizitza, pertsonala, familia eta lana uztartzea erraztu behar dute. Horretarako, alderdi hauek sustatuko dituzte, ordaindu gabeko etxeko lan eta zaintza lanetan gizonak erantzunkide izatea, enplegu egiturak bizitza pertsonalaren eta familiaren betebehar eta beharrizanetara egokitzea, zaintzen hornidura unibertsala eta publikoa izatea, prestazio ekonomikoak eta neurri fiskalak prestatzea, eta delako helbururako egoki iritzitako beste edozein neurri. Balorean jartzen dugu gaiaren inguruan lanean aritu den eta badabilen mugimendu feminista, sindikatuak, eragile sozial ezberdinak eta hirugarren sektorea. Guztien hausnarketa, ekimena eta proposamenak ezinbestekoak dira prozesu honetan. Besteak beste, balorean jarri nahi dugu elkarlanerako helburuz sortu den dinamika mobilizatzailea, zeinak greba feminista orokor baten bidez zaintzen krisia mahai gaineratu eta aldaketarako erronkak norabidetu nahi dituen. Euskal Autonomia Erkidegoko berdintasun legearen erreformak dakarren bezala, pertsona guztiek zaintza jasotzeko duten eskubidea bultzatuko da. Zaindutako pertsonen autonomia sustatzen dela bermatuta eta emakumeek eusten dituzten familia oinarrizko zaintza ereduak ez erreproduzitzea lehenesten duten neurriak abian jarrita. Honetarako, besteak beste, Euskal Botere Publikoek zaintzen hornidura unibertsala eta publikoa sustatu behar dute. Gizarte zerbitzuen euskal sistemaren eta zerbitzu eskuragarri, malgu, kalitatezko eta eskura errazen bidez. Autonomia funtzional nahikoa ez izateagatik eguneroko jardunetarako beren kabuz baliatu ezin diren pertsonen zaintza behar izanei erantzuteko. Hori guztia zaintza profesionalen sektorean lan baldintza duinak bermatuz egingo da. Ongizate estatuaren egiazko zutabe izango litzateken zaintza duin eta unibertsalerako eskubidea bermatzeko erakundetze berri baten sortzeko prozesua abiatzea ezinbesteko jotzen da. Eta horretan konpetentzia duten instituzio ezberdinei proposatzen diegu. Euskal Gizarte Zerbitzuen sisteman aurreikusitako zaintzara zuzendutako prestazio eta zerbitzuen berredefinizioa burutu beharko da, bai eta horiek garatzeko eta horien sarea edatzeko inbertsioak argi definitzea, zaintzak ezin du negozio izan eta gizarteen zerbitzuen desmerkantilizazioa eta zaintza sektoreko lan baldintzak duintzeko prozesua abiatzea, gizarte zerbitzuen doakotasuna bermatzeko prozesu graduala abiaraztea, zerbitzuen finantzazioaren inguruko eztabaida irekitzea, etxeetan egoiliar bezala zaintza lanak egiten dituzten emakumeen eskubide guztiak onartzea, atzerritar legea indargabetzea, zaintzako langile guztiak erregularizatzea, egoiliarren erregimena desagertaraziz. Zaintza lanketan bizitza osoan aritu diren adineko emakumeentzat pentsio eta bizi baldintza duinak bermatzea. Bale, bozkatuko dugu. Oi, ama, barkatu. Eztabaida irekitzen dugu txikitik handira barkatu, Reconocemos la necesidad de abordar un sistema de cuidados que supere las desigualdades entre hombres y mujeres que todavía existen en la sociedad actual y el diagnóstico de las desigualdades entre mujeres y hombres, especialmente en el ámbito de los cuidados. Los datos son significativos. Las desigualdades de mujeres y hombres se replican también en el País Vasco. A la reconocida brecha salarial, en Euskadi se concreta en una diferencia de renta del trabajo de más de 6.000 euros al año a favor de los hombres, se le añade la brecha de los cuidados. Las mujeres dedican al cuidado de los hijos e hijas y menores de media a la semana 8,4 horas más que los hombres, 4,9 al cuidado de las personas dependientes y 4,2 a las tareas del hogar. Asumimos que se trata de una de las tareas pendientes que como sociedad tenemos y asumimos también que se trata de un cambio que supera lo laboral. Hablamos de roles y estereotipos basados en el género. Construcción social que otorga a hombres y mujeres roles específicos, es decir, atributos socioculturales construidos históricamente y que ocurre en todos los ámbitos sociales. Precisamente, convocar una huelga en muchos de estos ámbitos donde no existe el derecho a huelga y que son las más feminizadas y precarizadas. Cuestiona su idoneidad y efectividad, perdiendo el sentido de los objetivos que persigue. En definitiva, abogamos por un sistema de cuidados universal, público y corresponsable, en términos de igualdad entre hombres y mujeres, y apelamos a los hombres a asumir su parte de responsabilidad en los cuidados, en aquella esfera privada que supere el marco de lo público y lo profesional.
igualdad entre hombres y mujeres en los cuidados. Ese es el objetivo que el PSE y sobre todo esa base en la que seguimos trabajando en los diferentes espacios políticos y sociales. Lehendabizi, saiatuko naiz gure mozioa defendatzen, eta gero hitz egingo dugu zuek aurkeztutako mozio horretaz. Lehendabizi esan, pandemia garaiak azaleratu dituela krisi desberdin guztiak, eta tartean zaintzarena ere. Agerian utzi digu azkenean egungo zaintza sistema hau aldatzeko politika iraultzaileak behar ditugula. Bestela zaintza lanak gure bizkar gainean eramatera kondenatuak egongo gara bai gu eta baita gure ondorengoak ere. Guztiak gara eta izango gara zainduak momentu batean, gure bizitzan zehar egia esan, eta guzti nahi dugu ondo zainduak egotea. Eta horretarako ezinbestekoa da lehendabizi zaintza horien errekonozimendua eta lan horien banaketa. Zaintza krisi honen arrazoia ez da arrazoi demografikoa edo piramide demografikoan arrazoia batzuk sinestarazi nahi diguten bezala. Mugimendu feministak, sindikatuak eta baita eragileak eta emakumeak orokorrean egoera honen aurrean planto egin dugu eta aldarrikatzen duguna da sistema goitik bera aldatu behar dela. Horregatik da hain garrantzitsua osteguneko greba, garrantzitsua eta beharrezkoa, greba hori, 30ko greba. Zaintza sistema publikoa, doakoa, unibertsala eta kalitatezkoa aldarrikatzen dugu eta zaintza baldintza duinak aldarrikatzen ditugu. Zaintza ordaindua eta zaintza ez ordaindua. Bizitza osoa besteak zaintzen eman duten emakume horien bizi baldintza eta pentsio duinak aitortu behar direla uste dugu. Modu prekarioan eta migratuen esplotazioan oinarritzen diren zaintza lan baldintza horien kontra egin behar dugu. Egunean 24 orduz eta astean 7 egunez enplegatzailearekin lan egitea hori esklabutza modu bat da. Propagandetikan eta titulartatikan haratago sistema desberdin bat eraikitzera pasatu behar gara. Hau da, atzerritartasun legea indargabetu eta langileak erregularizatuz. Ez da onargarria egungo sistema privatizatzailea non zainduak izan behar diren pertsonan ongizaten gainetikan etekinak etekinak lehenesten diren. Menpekotasun egoera guztiak, ez bakarrikan adinekoena, guztiak eredu publiko komunitario batetara bideratu behar ditugu eta hori azkenean gure oinarrizko eskubidea dalako. Eta gero nahi nuke komentatu, bai AJak eta bai PSek aurkeztu zuen mozioa. Iruditzen zaigu, egungo zaintza sistemaren eredu horren aurpegi garbiketa bat, hori alde batetikan, eta baita ere azaroko 30ko greba horren kontrako jarrera bat irudikatzen duena. Hortan kokatuko nuke ez gaude ados bertan azaltzen diren planteamenduekin. Lehenik esan herri itunak elkarrekin eraiki behar direla, herritarren zaintza eta babesa konpartutako hausnarketa batetik atera behar direla, planteatzea zaintzen inguruko itun bat non mahai horretan ez dauden ez Euskal Herrian gehiengoa daukaten sindikatuak, ez talde feministak, ez zaintzako langileak, guri kezkagarri iruditzen zaigu. Guk uste dugu zaintzaren inguruko itun sozial bat bilatu baino helburua da gutxiengo batzuen interesak horiek defendatu eta inposatzea, tartean Confebaskena. Zuek planteatzen duzuen ituna gure ustez ez ditu ekidingo zaintza sistema horrek sortu dituen arrakalak eta banaketa injustu horiek, eta uste dugu dijoala gehiago bideratuta medioetako bombardeo komunikatibo horretara, eta horretaz gain ez daukala eduki argirikan. Andrea, jokotik. Gure mozioaren helburua alderdi bezala zaintzaren inguruko adostasun zabal bati bide ematea da. Nuestro objetivo en esta moción es buscar la manera de forjar un pacto de país. Es algo que desde otros grupos políticos y movimientos se viene pidiendo
y hacemos nuestra esta petición, actuando como parte activa, poniendo en valor el trabajo realizado y haciendo propuestas desde una mirada realista. Es muy fácil decir que se prestan más los servicios de cuidados, pero hay que aportar datos y pruebas, y nosotros tenemos los datos que aseguran que el servicio que se presta está basado en un modelo solidario, transformador, feminista y comunitario. Zaintza emakumeoi zuzenean eragiten digun gaia da, eta horregatik aurreikuspen feministatik eta erantzunkidetasunetik heldu behar zaio. Badakigu ibilbide luzea dela, gero eta protagonismo handiagoa hartzen ari baita gure datu demografikoak ikusita. Elgoibarren, biztanleriaren ia 25%, 65 urte baino gehiago ditu, eta hori positiboa da, gero eta gehiago bizi garelako. Baina erakundeoi dagokigu zuzenean zaintzak modu integralean lantzea. Herritarren beharrei erantzunez, zaintza sare berriak sortuz eta erakunde publikoetan bultzada handiagoa bilatuz. Elgoibarren, urteak daramatzagu bide horretan lanean, eta horrek esan nahi du datozen urteetan gure gizarte zerbitzuen sare propioa izango dugula, etorkizuneko zainketei arreta emango diena. Errezabal egoitzatik hasita. Estamos fortaleciendo año tras año el servicio de asistencia domiciliaria que nos corresponde como ayuntamiento dentro de la cartera de los servicios sociales. En el año 2024 tendrá un presupuesto de 310.000 euros. Es un servicio que en nuestro municipio no tiene lista de espera. Servicio que poco le falta en algunos casos para que sea gratuito. Tenemos los datos. Se han atendido a 75 personas. De los 21 euros que cuesta la hora, la cuantía que pagan los usuarios como máximo es de 14 euros, pero en algunos casos, dada su situación económica, pueden pagar 0,25. Es el caso de 30 usuarios. También estamos trabajando cada vez más en el envejecimiento activo, que nos ayudará a hacer una gran labor de prevención a través del nuevo servicio de atención diurna. Y también tendremos un servicio nuevo de psicoestimulación a domicilio. Tenemos un programa muy completo para el envejecimiento activo, el Elgoibar Sasoian, que se imparte en el polideportivo, y la musicoterapia, en la música eskola. Eskualde mailan, Mendaroko tutoretzako etxebizitzen adinekoentzako ostatu zerbitzua dugu. Eta ez dezagun ahaztu gizarte zerbitzuen eta hirigintzaren sarean artean egiten ari den lana. Izan ere, lanean ari dira herri adiskidetsuago bat izateko eta elkarreragin soziala bultzatzeko. Badakigu zerbitzu sare zabala eman behar dugula, azpiegitura berri horietatik, baina baita ere beste toki batetik. Erakundeetatik lan egiteaz gain beharrezkoa da komunitatearen loturak sendotzea, gizarte erakundeen, elkarteen eta pertsona konprometituen parte hartzearekin. Gure herrian, Lagunkoia, Nagusilan, jubilatuen biltokia, duintasuna eta gurutze gorriak laguntza eta aholkularitza ematen diete kolektibo desberdinei. Zaintzaileei laguntzeko zerbitzu bat ere badago, hainbat programen bidez. Adibidez, Sendian programa, familiako zaintzaileentzako banakako eta taldeko laguntza psikologikoa, foru programa da. Beste programa bat emakume zaintzaile profesionalentzako aholkularitza juridiko eta ahalduntzeko zerbitzua, eta beste bat emakume zaintzaile profesionalak prestatzeko eta laneratzeko ahalduntze ibilbide proiektu piloto bat. Horregatik guztiagatik, adostasunerako bide luzea dugu, agian oraingoan ez da izango, baina honen beharra izango dugu eta gure helburua hori izango da. Baina bai, boskatu ingo dugu, bale? Inditxugu buelta, ez da? Bueno, bat indegu, motzen, bale? Bueno, esan zuek aldarrikatzen duzuen zaintza ereduak, azkenean, ereduak eta itun soziala, aipatzen zuen itun soziala horrek esanean, zuen gobernuan estabilidadea mantentzea daukagu helburu eta gure ustez mozio honek ere bai. Zaintza sistema antolatuta dagoen moduan ez da ez justua eta ez da jasangarria. Elkarrizketa soziala terminoa erabiltzen duzue, baina gero alde bakarreko erabakiak hartzen dituzue. Badirudi zuentzat zaintza gainera adineko pertsonetara bakarrikan dagoela mugatuta eta zahartze aktibo horrekin konpondu daitekeela.
hitz jokoak eta bueno, medioetan ateratzeko titular polit baten atzean eskutatzen zarete, zuek babesten duzuen eredua edo sistema da, sistema kapitalistaren eredua. Zaintzaren erantzunkizuna emakumeen gain era individualizatuan sartzen duena. Ezin da feminismoa, berdintasuna eta justizia sozialaz hitz egin zaintzaren eredu pribatua eta egungo sistema babestu eta sostengatzen den bitartean. Sistema hau, egungo zaintza sistema hau errotikan aldatu behar dago, zaintza ezin da negozio bat izan, eta tamalez, zaintza zerbitzuen 80% enpresa pribatuen esku dago. Zaintza lanek gure barne produktu gordinaren pisu handia daukate. Zer esan nahi du horrek? Guretzako eskubideak direnak beste batzuetzako direla negozioa eta etekinak. Beraz, hori aldatzea nori dagokie instituzio publikoei noski, baina baita guri ere, guztioi ere bai. Horregatik, Osakidetza zerbitzu publiko bezala ikusten dugun bezala, zaintza ere bai zerbitzu publiko bezala ikusi behar dugu, edo aukera izan behar dugu horretara joateko. Erantzunkizuna kolektiboa da, gizarte osoarena da, ez da norbanakoen erantzunkizuna, ez da familien erantzunkizuna zaintza. Eta ostegunean Olgoibarko eta baita Euskal Herriko kaleetan argi eta garbi oihu egingo dugu esateko ez gaudela prest sistema hau betikoratzeko eta ez da ere sortzen dituen bidegabekeriak eta injustiziak ere onartzeko. Bueno, zaintza, nik aurretikan esan dudan adibide batzuk esan ditut, baina adibide gehiago daude. 0-4 urteko gune berri bat sortuko dugu, ume txikientzako, ludoteka zerbitzua dugu, dohaini dana, gautenarekin aniztasun funtzionalari heltzen diogu, noalarekin elkarlana etengabekoa da, eta Errezabal egoitzan zaintzaren eremu askori helduko diogu. Guk usten dugu lanean gaudela. Eta publikoari buruz, guk gure residentzia berria publika izango da. Plazak publikoak izango dira, kontzertatuak, baina publikoak. Orduan, ez dakit zuek beti ipintzen dozue, ero ipini dozue, Usurbilko eredu onena dela. Guk Usurbila jo dugu eta Usurbilen kudeaketa pribatua da. Ez dakit zer esan nahi dugu. Eskerrik asko. Bozkatu ingo dugu. Andrea, Orduan lehenengo bozkatuko dugu EAJak eta PSDek aurkeztutako mozioa. Orduan, mozio honen aldeko botoak kontra 10 alde eta 7 kontra. Eta orain EH Bilduk aurkeztutako mozioa. Mozio honen aldeko botoak kontra 7 alde eta 10 kontra. Eta 9. puntua eskari galderak. Zerbait dakazue? Nik nire partetik Letiziari ongi etorritza eman, aurreko plenuan indikan funtziotan zeunde, baina ja postua zuria da, barne prozesu bidez, udaltzain buru berria dakagu, emakumea gainera, eta guretzako hore bat eta prestamen zurekin lankidetzarako. Eta espadakazu beste ezer, bukatuko dugu plenua. Eta esan ostiralian dakagula egin zenatuelako gara ekitaldi